gurekin da Aizpea Otegi Errenteriako alkatea, egunon. Egunon. Bueno, topoa badirudi apur bat ezkutuan geldituko dela, edota trena ez dakit, herriaren tartetik gutxixago ikusiko dugu, ETS-erekin sinaturiko protokolo hoiek, nolako ondoriak izango ditu topoaren ibilbidearekiko? Bueno, guk espero duguna da nolabait topoaren ibilbidearen inguru guztia eraldatua izatea, ezta? Azken finean, Donostialdeko metroa gauzatzeko hainbat obra joan dira egiten azken urteetan. Momentu honetan Altza eta Galtzaraborda arteko trenbidearen amaiera ikusten ari gara, nolabait gure herriko auzoetako batean, Galtzarabordan hain justu egiten ari diren obrekin, eta pentsatzen dugu orain badela ja, errenterian topoak ze integrazio eduki behar duen, elkarrekin pentsatu, adostu eta erabakitzeko garaia. Eta, zuk aipatu protokolo horren bidez, nolabait konpromisoa hartu dugu bi aldeok, ETS-ek eta udalak, nolabait trenak bere ibilbide osoan zehar izan behar dituen soluzioen inguruan, erabaki edo soluzio partekatuak adostekoa, ezta? Eta beraz, protokoloak ezartzen ditu nolabait oinarriak elkarlan hori abiatzeko. Eta, elkarlan hori abiatzeko, egin duguna udal bezala izan da, gure alternatiba zein litzateken, gure naia zein litzateken dokumentu batean jaso, proiektu batean jaso, eta protokoloa sinatu genuen egun berdinean aurkeztu genion ETS-eri gure proiektua zein dan, ezta? Eta, orain espero duguna da, elkarlan horren bidez, eta protokoloak irekitzen duen, elkarlanerako espazio horren bidez, soluzioari buruz hitz egin ahal izatea eta gauzatzea espero genuke egia esan. Momentu honetan ari gara baita proiektua herritarrekin partekatzen, pentsatzen dugulako oraindik ere eragileekin eta herritarrekin landutako proiektua den arren iritzi zabalarekin partekatu eta oraindik ere hobekuntzak edo bestelako iritzi gehigarriak jasotzea interesgarria dela, eta beraz behin betiko proposamena behin herritarrekin sozializazio fase hori egindakoan edukiko genuke, baina edozein kasutan nik uste dut alternatibaren funtsa jaso dugun eta landu dugun proiektu horretan dagoela, eta gure helburua hori litzateke. Topoa integratzea, topoak eragiten dituen kalteak murriztea, eta integrazio hori aprobetxatzea edo baliatzea nolabait hiria birgaitzeko eta hiria eraldatzeko. Horre proiektu hori okerrez banago bide berria izena du, eta bereziki nabarmendu duzue, metro karratuak irabazten direla, ez dakit estaltzearen bitartez, lurperatzea, pixkat zer nolako, zenbat metro karratu irabaziko lirateke? Zuk aipatzen duzuna da, nolabait proiektuak jasotzen duen helburuetako bat, ez? Helburu bezala izan dugu espazio publikoa irabaztea, kalidadezko espazio publikoa, herritarrentzako egoteko, elkartzeko, elkargune gisa, ulertzen dugun espazio publikoa irabaztea, eta zehazki 39.000 metro karratu gehiago irabaziko genituzke proiektu honen bidez. Baina proiektuak bestelako helburu batzuk ere txertatzen ditu, ezta? Azkenean mugikortasun jasangarriaren aldeko apustu garbia egiten du, eta ia 2 kilometro bidegorri ere irabazten ditugu. Mugikortasunaren alde ere irisgarritasunean apustu sendoa egiten da, azkenean pentsatzen dugulako topoak alik eta jende gehienarentzat irisgarri izan behar duela, eta aldi berean dagoeneko herrian daukagun igogailuen sarea osatzeko 6 igogailu berri gehiago gehitzen ditugu. Bestetik hori zarata da nolabait gaur egun topoak ere eragiten duen inpaktu nagusienetariko bat, eta gainera kontutan hartuta, behin Galtzarabordako obrak amaituta topoaren maiztasuna bikoiztu egingo dela, zarata gutxitzeko ere bi eratako proposamenak egiten ditugu, zonaldearen arabera, eremu baterako enkapsulatzea proposatzen dugu, beste eremu baterako apantailatzea edo pantailak jartzea, eta bestetik, pixkat intermodalitatea sustatzeko asmoz ere proiektuak aurre ikusten du aparkaleku handi bat. Orduan, egia da, esan bezala, proiektuak bilatzen du nolabait topoa integratzea, eta integrazio hori lortzearekin batera, helburu horiek guztiak txertatu eta hiri eraldaketa garrantzitsu bat, hemendik 10 urtetara proiektua gauzatuta baldin badago, uste dugu errenteriak beste itxura bat edukiko duela.
Ikusi dugu, Galtzarabordaren bueltan marrazki eta infografia batzuk ere kaleratu direla, baina akaso eremu konplexuagoa izan daitekena, okurritzen zait, izan daitekela Errenteriako erdiguneko geltokia, bertan badelako garaje batzuk badaude, errepide bat ere zeharkatu egiten du topoaren bidea, ez dakite, eremu horretan zer aurre ikusi da. Bai, nik uste dut badaudela bi eremu eraldaketa handi bat jasaten dutenak, eta horiek dira bai Galtzarabordako estazioaren eremua eta bai Gaztaino erdiguneko eremua. Bi eremu horietan, urteak daramatzate bertako bizilagunek nolait topoaren inpaktu askotarikoak pairatzen, eta hor bai planteatzen dira, bi eremu horien eraldaketa erabatekoa, eta bi eremu horietan desagertu egiten da trenbidea. Eta besteak beste espazio publiko ikaragarria irabazten da, trenbidea estalita geratzen dalako, ezta? Eta trenbidea estaltzeak berarekin dakar, gainkaldean, esan bezala jendearentzako espazioa berreskuratzea, parkeak habilitatzea, bidegorriak, azkenean dioguna, ez? Jendearentzako espazioa. Eta, horiek dira ulertzen dugu lehentasunezko eremuak, alde batetik Galtzarabordako obrekin, lehendik ere dagoeneko zegoen arrakala ikaragarria handitu delako, eta bizilagunek behin eta berriz, adierazi dute beraien kexa eta soluzio integral baten beharra, eta zentzu horretan guk bat egiten dugu bizilagunek urteetan eskatu dutenarekin, eta bestetik, Gaztaino erdiguneak dauka paso a nivel bat. Nolabait ETS-ek ezabatzeko obligazioa duena, are gehiago, trenaren maiztasunak bikoiztuko direla kontutan hartuta. Orduan, bi eremu horiek dira nolabait interbentzio integralenak izango lituzketenak, eta badago parte sensible bat dala bi estazioen arteko eremua, nolabait gaur egungo trenbidea bere horretan mantenduko litzateke, egiten duguna da, gure proposamena litzatekena da, alde batetik enkapsulatzea zarata gutxitzeko, garrantzitsua iruditzen zaiguna, proposatzen dugu baita trenbidearen azpialdea gaur egun nahiko degradatuki, estalita dagoena, espazio publiko gisa beste modu batera antolatzea, irekitzea, permeabilidadea areagotzea eta bar, eta hirugarren proposamen bat gehitzen diogu tarte horri, eta da enkapsulatutako trenbidearen gainean bidegorri bat eraikitzea. Hau da, diot, nolabait proposamenik sensibleena, inguruan bizi diren herritarrentzako aldaketa garrantzitsua delako, eta beraiekin dagoeneko bilera bat egin genuen pasaden astean, geratu gara proposamena pixka bat zehatzago eta detaileago lantzeko, eta ikusiko dugu proposamen hori bere osotasunean gauzatzeko baldintzak ditugun, edo retizentziak dauden, orduan hor uste dugu herritarrekin elkarrizketa bat zabaldu behar dela, dagoeneko zabalduta dagoena, eta ikusiko dugu elkarrizketa horrek zer ematen duen. Gizartearentzat ere ondorio handietako bat izango da, maiztasunen bikoizte hori, ezakit hori nola lortuko da, zegongo espazio gehiago egongo da tren gehiagori harrera egiteko Errenteriako geltokira bitarte edo? Kontua da metroaren, aipatzen dugun Donostialdeko metroaren obren baitan, nolabait altza Galtzarabordan egiten ari diren obrekin, dagoeneko Galtzarabordara bitarte oraintxe egiten ari diren obra horiekin posible da dagoeneko maiztasuna bikoiztea, bai? Horrek ez dakar berarekin, maiztasuna bikoizteak ez dakar berarekin Errenterian nolabait bestelako obrarik egin behar izatea trenaren ikuspegitik. Gu proposatzen ari garena da, trenaren inpaktua nolabait murriztu egin behar dela eta trena gure herrian beste modu batera integratu behar dela, ez? Baina Galtzarabordara bitarte egiten ari diren obrekin, horiek bukatutakoan dagoeneko posible izango da maiztasun bikoitza martxan jartzea. Baitare egun hauetan ere ikusi ahal izan ditugu lanak Aldirietako trenaren bueltan, berezekin Nafarroako etorbidan, hor onde makinak eta baude, abiadura handiko trena dela eta okerrez banago, ezakit lan hauek ere nolako eragina dute herrian?
Ez dakit ze lanei buruz ari Bai, zaren. justuki- Nafarroa etorbidean? Bai, ikusten da gaintxurizketako biderantz joateko. Horre ondean makina batzuk daude duela hilabete hirugarren batzuetatik. aria. Bale. Hori da. Bale, Nafarroa etorbidean, bai. Gabierrota Lartzabal inguru horretan, bai, hirugarren ariarekin lotutako obrak dira, aspaldi ari dira obretan, eta, bueno, beraien martxa daramate, egia da trafikoaren antolaketarekin lotutako, bueno, eragozpenak izaten direla, baina, bueno, obrak horrela izaten dira, eta momenturen batean amaituko dira, bai. Etxe bizitza bera ere aipatu nahi dugu, errenteria izan zelako tentsio eremu izendapena jaso zuen, lehenbiziko Herri Euskal Autonomi Erkidegoan, igaro dira hilabete batzuk, ondorioak eta nola joan dira, baina bereziki ezakit ondorio horiek edo kamutsak izan daitezkeen, oraindik ez direlako etxe bizitzen prezioen irizpide horiek ezarri. Bai, pena da. Egia esan izan dugu, ez? Pena dugula, bueno, guk udal gisa gure lanak egin ondoren eta ez eskatzen zitzaigun tramitazio osoa egin ondoren eta bueno, hilabeteetako lanaren ondoren behin eremu tentsionatuaren izendapena formalki eta ofizialki lortutakoan, bueno, legeak berak eskatzen zituen tresnak habilitatuta ez egotea, ez? Eta horrek berarekin zer dakar? Eremu tentsionatuaren izendapenak berarekin zekartzan hainbat mekanismo ezin izan direla aktibatu, ez? Orduan eskatzen zaigunean, ez, balorazio bat egiteko, bueno, eremu tentsionatuaren implementazioak ekarri duenari buruz, bueno, esan beharra daukagu alde batetik, bueno, uste dugula oraindik denbora gutxi pasa dela, balorazioak egiten jarduteko, baina bestetik ere nola baloratuko dugu tresna bat bere osotasunean aplikatzeko aukerarik izan ez badugu oraindik, ez? Ez da oso justoa ere tresnari bere osotasunean implementatzeko aukerarik eman ez bazaio, bueno, erdibideko balorazio bat egitea. Esan dute, iragarri dute, uztailerako iritsiko dela, egia da iragarpenak entzuten ja ohituta gaudela, eta, bueno, esan dezakedana da, espero dugula behingoagatik uztaileko data hori behin betikoa izatea, horrek ekarriko lukelako eremu tentsionatuaren mekanismo guztiak bere osotasunean aplikatu ahal izatea, eta orduan baitzegin ahal izango dugu nolabait inpaktu ez, ez? Benetan, eremu tentsionatuaren izendapenak ekarri dituen onurez edo eragin dituen mugimendu edo aldaketez. Bitartean, zaila zaigu horri buruz hitz egitea, naiz eta egia den, bueno, badaukagula nolabait etxegintzaren esparruan lan egiten dutenen horrelako lehen inpresio bat, guretzako positiboa dena, eta bueno, beraiek diote nolabait bai neurri honek eta bai bestelako hartu ditugun bestelako neurri batzuk, besteak beste, adibidez etxe bizitza turistikoen inguruko moratoriak eta nolabait eragin dutela inbertsoreen interes falta bat errenterian saltzen diren etxeengatik, ez? Eta horrek berarekin ekarri duena da etxe nolabait herrian bizi nahi duten gazteek eta familiek etxe horiek eskuratu ahal izatea. Eta hori guretzako oso berri pozgarria da. Benetan, bueno, behin eta berriz diogu, ez, etxeek nolabait espekulaziotik kanpo egon behar dutela, oinarrizko ondasuna direla, bizitzeko bueno, ezinbesteko elementu bat direla, eta beraz, bueno, espekulazioaren eremutik aldendu eta familientzako edo gazteentzako lehen gai eskuragarri bihurtzea guretzat ezinbestekoa da. Hain zuzen, etxe bizitzaren bueltan, berriki jakin dugu, Eusko Jaurlaritzak hainbat lege eraldatuko dituen lege proposamena aurkeztu duela, eta horren baitan, bereziki titularrak heltzen ari den neurria bada, horre etxe bizitza babestuaren ehunekoa jaitsi egingo dela, 65%tik 60%ra, ezakit errenteriaren kasuan, neurri hori nolako eragina izan dezake edo nola ikusten duzu halako proposamen bat? Egia da, bueno, proposamen hori ere, bueno, oraindik ez dugu ezagutzen, ez dugu idatzizko testurik ezagutzen eta ikusi egin beharko genuke zehaztasunez zer dan proposatzen duena, eta ez dugu aukerarik izan ere, bueno, gure udalerrian horrek ze inpaktu edukiko luken aztertzeko, ezta? Baina printzipioz ez dirudi
berri ona. Esan nahi dudana da, esan eta esan ari gara, etxebizitzaren parke publikoa handitu behar dugula, bikoiztu egin dira azken urteetan etxebizitza publikoaren eskatzaileak, eta orduan zaila dirudi nolabait premia hori asetzeko baldintzak sortuko ditugula pentsatzea, injustu erreserba hori mugatzen baldin badugu, ez? Eta beste alde egon da, ez, horrelako enbite bat edo sailburuarena esan ez, nahi badute alkateek, ez, manten dezatela erreserba 175ean. Gertatzen dana da, horrelakoek ez daukatela rekorrido handirik, ez, legez 160ra jaisten baldin bada erreserba, nork eukiko du nahikoa gaitasun, ez, bestelako erreserba bat negoziatzekoa, ez, eta sensazioa berriz ere legeak egiteko eskumenak Eusko Jaurlaritzak ditu, baina azkenean 160ko erreserba hori 175ekoa izan dadin alegina egiteko ardura udalon gain jartzen da, ez, eta uste dut, nahikoa ardura jartzen dela gure gain, udalon gain etxebizitzaren esparruan, azkenean eskumenak nagusiki eta batez ere baliabideak Eusko Jaurlaritzaren gain daudenean, ez? Azken egun hauetan ere gaurkotasunaren fokua errenterian ere bada, bidaia agentzia baten iruzurra, 60 bat lagun, bidaia eta dirurik gabe gelditu da, kaltetuek gutxiko arabera 50.000 bat euro galdu dituzte, ez dakit udalaren rola auzi honetan zein da? Lehenik eta behin, elkartasuna adieraztea, pertsona eta familia hauekin guztiekin, dirua galdu dutelako, eta ikusiko dugu berreskuratzeko aukera duten, baina horretaz harago pentsatzen dut asmo, amets eta gauza asko gelditu direla aurre airean, ezta. Guk egia esan duela oso gutxi jakin dugu honen berri, praktikamente bidaia agentzia ixteko agindua eman dutenean, eta gerora jakin dugu pasaden urtetik badirela salaketak. Orduan, ez dakigu oso ondo zergatik behar izan den hainbeste denbora, nolabait bidaia agentzia honen aurkako neurriak hartzeko, ze bitarte honetan guztian, pentsa ez, urtebeteko jardunean, asko eta asko izan dira, nolabait, nolabait harreman desegoki, ez, eta fraude horretan erori direnak, ez dakigu oso ondo zergatik behar izan den hainbeste denbora esku hartzeko, edo zen kasutan guk eskualde mailan, eskualdeko 4 udalerrion artean kontsumo bulego bat daukagu, zerbitzu hori herritar guztientzako irekita dago noski, egia da kontsumo bulegoaren lana batez ere bitartekaritza dela, eta fraudea dagoenean salaketa jartzea izaten da soluziorik onena, baina edo zen kasutan adieraztea, kontsumo bulegoak bere ateak zabalik dituela noski bidaia agentzia honekin harremana eduki duen edonorentzat, eta aholkularitza behintzat, eta ze urrats egin ditzakeen informazioa eskuratzeko behintzat noski zerbitzua hor dagoela eta erabil dezala, ez? Guzti hauekin gelditzen gara, Izpilu Otegi, Errenteriako alkatea, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei.